heldu kulturari Zornotzan ekimenaren berri emateko elkartu gara gaur hemen. Eta helburu horrekin nirekin Koldo Bilbao kultura, kirol eta herritarren segurtasuneko zinegotzia, Aritz Labrador Zornotzako musika bandako zuzendaria eta Ana Saratzaga Abeskimu abesbatzaren ordezkaria, dauz, eskerrik asko guztioi hiruroi. Heldu kulturari Zornotzan ekimenak duen garrantzia azpimarratuz hasi nahi dut agerraldi hau. Udaletik funtsezkotzat jotzen dugu gure kultura sustatzea eta balioan jartzea. Abeskimu abesbatza eta Zornotzako musika banda udalarekin lankidetza estuan izan dira proposamen berritzaile honen sustatzaileak. Heldu kulturari Zornotzan programaren helburua da Amorebieta Etxanoko kultur elkarte eta eragileentzako topagune bat sortzea. Elkarrekin gure kulturaren norabidea zehazteko, elkar hobeto ezagutzeko eta etorkizunerako erronkak ezartzeko. Horrelako ekimenak funtsezkoak dira gure kultura ehuna dinamizatzeko eta garapenerako eta lankidetzarako bide berriak zabaltzeko. Heldu kulturari Zornotzan, ekitaldia martxoaren 23an izango da Zelaieta zentroan, eta inflexio puntu bat izatea espero da Amorebieta Etxanoko kulturaren lanketan eta parte hartzean. Horrelako proiektuak babestea gure lehentasunetako bat da. Tinko sinisten dugu kulturak gizarte aldatzeko eta gure komunitatea bateratzeko eragile gisa duen boterean. Amorebieta Etxanoko kultur sarea osatzen duten kolektiboak ekimen honetan parte hartzera eta Amorebieta Etxanoko kultura aberazten laguntzera gonbidatu nahi ditut gaurkoan. Elkarrekin etorkizuna lantzera. Amorebieta Etxanoko udaletik harreman zuzena dugu herriko kultur eragileekin. Eta gaur aurkezten ari garen elkarlan hau heldu kulturari Zornotza horren adibide bat da. Ziur gaude kulturak gure gizartearen garapenaren funtsezko zutabeetako bat izaten jarraitu behar duela. Hori dela eta, heldu kulturari Zornotzan, ekimena aukera bat da konpromiso hori indartzeko eta gure kultur sarea osatzen duten erakunde guztien arteko lankidentza eta trukea sustatzeko. Datorren martxoaren 23rako antolatzen ari garen ekitaldiak zalantzarik gabe, Amorebieta Etxanon kultura lantzeko eta sustatzeko modu berri bati emango dio hasiera. Ekimena eguerdiko 12etan hasiko da proiekzio batekin. Kulturaren definizioa lantzea izango dugu helburu. Eta baita kultur sarearen osotasunaren perspektibak eta herri kulturgintza ere guztia Joseba López Ortegaren eskutik. Joseba López Ortega Zornotzarra izateaz gain, Eusko Jaurlaritzako Kultura Kontseiluko kidea ere bada. Sarrera horren ondoren, gure helburuak lortzeko diseinatutako hainbat dinamikatan murgilduko gara. Eta Baskariaren ondorengo jarduera berri batekin amaituko dugu ekimena. Bertan, aztertuko dugu nola elkar lagundu, elkarrekin antola daitezken iniziatibak, kultur kolektiboen behar izanak, beldurrak, elkarte bakoitzaren burukominak, plataforma irekia, gure elkarte eta erakunde guztien arteko interakzioa eta lankidetza indartzea da helburu nagusia. Hori izango da, kultura arloan elkarrekin eraikin nahi dugun etorkizuna definitzeko abiapuntua. Zornotzar kultur sareko kolektibo gisa. Horregaitik, guztiagaitik, parte hartzera animatu nahi ditut kultur eragile eta kolektiboak. Bertan, elkar ikustea gustatuko litzaidake. Ekimen honetan, aktiboki parte hartzea zuek guztiok. Elkarrekin, Amorebieta Etxanoko kultura zaintzeaz gain, loratu, berritu eta bizigaren garaira egokituko dugu. Orain Aritz Labradorari emango diotitza, Zornotzako musika bandaren zuzendariari. Bueno, labur lasalduko zuet zelan sortu zen iniziatiba, nik uste dut importantea dela. Honen zerresan guztiak eta benetako arrazoia edo ulertzeko, ez? Naturaltasun osoz. Iniziatiba hau hasi zen edo sortu zen, Abeskimu eta Zornotzako musika bandak elkar eragin ebenean pasadan urrian, Euskal Jaian, bertan kontzertu berezi bat eskaini gendun, Iparragirreren inguruan eta Gontzal Mendibilen parte hartzeagaz. Eta kontzertu horren ostean, bildu egin ginen eta komentatu gendu zen, gaueko 12ak ziren, kontzertu amaituta, dana batuta eta lan guztia hein ostean.
jarri ginen elkar eragiten eta pentsatzen eta ausnartzen ia zemuz joan zan elkar eragina, elkar truke hau. Eta egia esan oso positiboa izan zala ikusi gendun. Eta hartaz geroztik pentsau gendun olango ekitaldi bat sortzea oso positiboa izan alzala. Ja ez bakarrik ezagunak garen elkarten artean zozer sortzeko, baizik eta baita be, gure kultur sare guzti honen parte hartzaile guztiak, elkarte guztiak ezagutzeko, eta zelan ez, bakoitza ezagutzeko maila guztietan. Ez bakarrik ze jardura egiten daben urtero, baizik eta ikusteko ze erronka deko guzan aurretik, eta zelan alkarregaz be egin genken aurre, erronka horreri, eta produktu kultural barriak sortzea herrigintzan barruan. Eta nik hemen herrigintza gehi kultura batzeagaz, nik uste dut hitz gako bat dauela dela kulturgintza. Ez bakarrik kulturaren konsumoa eta kulturaren hori beste gai bat da, eta nik uste dut ekitaldi honek harrera positiboa baldin badauka, igual etorkizunean beste ekitaldi batzuk egin leikezala kulturaren beste alor batzuk aztertzeko eta oso interesgarria izango litekena, ez? Inpaktu ekonomikoa, konsumoa eta bar. Baina nik uste dut aurtengo edo behintzat hilabete honetako ekitaldi honen funtza da kulturgintza, hitzgako moduan. Eta zelan Zornotzako elkarte desberdinek kultura bat sortzen duten, egiten duten eta posible egiten duten, errealidade egiten duten euren esfortzuagaz, ezta? Hor bi kolektibo desberdin dagoz, nik uste dut, bat alde batetik elkarte amaterrak edo pixkat musutruk egiten dabenak lan kultur hori sortzeko eta kultur hori plazaratzeko, herritarrentzat, ezta? Eta beste alde batetik kolektibo profesionalak, baita ere gonbidatu dugu zanak, nik uste dut askotan artistok eta ni artista nazelako, baina artistok eta kulturegileok profesionalak garenok baita be, inpaktu sozial bat eta inpaktu kultural bat gure dugulako sortu herrian. Orduan, naizta hortara dedikatu edo ez, nik uste dut kolektibo guztiek dekogula zer esan, sare etze hontan eta aurretik deko usan erronka honeri aurre egiteko, ez? Orduan, hitzgako moduen hori nabarmentzea eta, beste behin udalari eskerrak emotea gure ideiak eta gure iniziatibak beti entzun egiten da bezalako eta beti babesten da bezalako. Eta hainok esan dauen moduen, herritar moduen eta herri sare moduan, hori babesteko eta hori posible egiteko laguntza emoteagaitik. Así que eskerrik asko eta ia baita be, parte hartzaile nahiko txeukingo dugu. Momentuz, 25 eragile desberdin, 25 persona desberdin apuntatu dira ekitaldirako. Igual, espero dugu parte hartzailea emetik eta azkenengo egun honetan igotzea apurtxo gehiago. Eta ekitaldiaz gozatzea eta bereziki produktu eta hausnarketa sakon eta interesgarri bat ateratzea bereziki implementazio bat egiteko gerora eta martxan jartzeko, ezta? Abeskimo abez batzan dudan lekutik, beti galdetu izan dugu gure buruari, nola definitu genazekeen Amorebieta Etxanoko giro kulturala, eta nola definituko genuke Amorebieta Etxanoko zelan hobetu dezakegu, zer kultu jarduera falta zaizkigu, nola erakar ditzakegu belaunaldi berriak gure kultur elkartetara, eta nola aldatu da Amorebieta Etxanoko azken urte hontan, eta nola ikutzen ditugu gure kultur proposamenak aldaketa horietara. Ze azkenean elkarte guztietan arazoak eta erronkak antzerakoak dira zalantzarik gabe eta gure jarduerak aurrera ateratzeko gogoa, lana eta ilusioa bebai berdinak dira. Orduan, azke urte hontan bide hori egiten duten gure herritarrengandik ikasi nahi genuke, horietako batzuk hamarkada askotan zehar egin bai dute lan, eta gure proiektua gaur egun hasten diren zorua eurek ere egin baitute. Gure ustez, bide hori sortzeko modurik onena da gure artean elkarlanean aritzea, elkar ezagutzea eta loturak sortzen hastea. Gure errealitateak partekatzea da lehen urratsa. Horregaitik jardunaldi bat proposatzen dugu gaur gure kultura nolakoa den partekatzeko, ikasteko eta ezagutzeko eta gure etorkizuneko proiektuen hasiak landatzen hasteko. Así que zuen zain egongo gara, heldu kulturari Zornotzan ekimenean, etorkizunean gozatuko ditugun kultur proiektuak ereiteko aukera emango duten loturak sortzeko foroan.